Bueno, hasteko, ezer baino lehen, eskerrak eman nahi diegu antolatzailei, gure proiektu zumea aurkezteko eman diguten aukeragatik. Bueno, hor ikusten duzuen bezala, hitzaldiari jarri diogun izenburua, Salburua auzoa hiztun bila. Ematen du apurtxo bat provokatiboa dela, baina ikusiko duzuen moduan ez da holan. Hezkuntzaren arloan askotan aipatu izan duzue eta gaur goizean bertan aipatu da, eskolak bakarrik ezin duela euskaldunak sortu. Horretarako komunitate osoaren parte hartzea beharrezkoa dela. Eta horixe da auzoan egiten behintzat saiatzen ari garena. Azken batean, non egiten dira haurrak hiztun? Zein dira sozializazio eremuak? 3 ezta? Eskola, familia eta komunitatea. Bitxia da zen aurreko diapositiba batean ikusi dugu komunitatea eta gero auzoa eta hiria zeudela. Bi eragile ezberdin moduan. Guregan gauza bera da. Komunitatea denok osatzen dugu. Horrexegatik oso garrantzitsua da 3. arlo hori zehaztea. Zer egiten dute umeek etxetik eta eskolatik ateratzen direnean, nora joaten dira, nolako jardueretan parte hartzen dute, zeintzuk eragilek parte hartzen dute. Eta posible da familia, eskola eta 3. arlo hori guztia harremanetan jartzea auzoan aurrek eta gazteek euskeraz sozializatzeko? Hauxe da gure proiektuaren mamia. Ez gara, barkatu, ahaztu naiz, hori pasatzeaz. Jarraituko dut. Ez gara zerotik abiatzen. Inguruan baditugu hainbat eredu eta hainbat adibide. Gasteizen bertan, hiri hezitzailearen planteamentu da horietako bat, eta gero Goian proiektua, Gasteizko Alde Zaharrean bertan. Udalaren hezkuntza zerbitzuan ere bestelako iturrietatik edan izan dute. Kataluniako Plaz d'Entorns edo 360 graduko hezkuntza. Baina nola lurra hartu gure auzoan Salburuan? Horretarako azaldu behar dizuet pizka bat goitikan nolakoa den gure auzoa. Salburua auzoa gaztea da, handi samarra, 30.000 biztanle inguru ditu. Eta horietako asko bikotekide gazteak dira. Euskaldunak 170 dira. Baina kopuru horri gehitzen badiogu euskeraz ulertzen dutenak, heltzen gara 80 Horrek esan nahi du, 10etik 9 ulertzen dutela euskara. 3 ikastetxe publiko daude. Arantzabela, iaz, 40 urte, bete zuena, Salburua eta Errekabarri. Errekabarri ikastetxea pandemia urtean ireki zen, eta berriki Salburuko institutoa ere ireki da. Dena den, auzokideen erdiak auzotik kanpo ikasten dute. Ikastetxe horietako familien elkarteak ederki funtzionatzen dute eta oso dinamikoak dira, gero Asierrek azalduko diogun bezala. Bestelako elkarteak ere badaude auzoan. Auzo elkartea, Sarburu euskera elkartea eta Jai Batzordea besteak beste. Eta gainera garrantzitsuena guretzat guztiontzat elkarrekin lan egiteko gogoa eta borondatea dutela. Eta azkenik gu gaude. Gu gara Salburuko gizartetxea. Gizartetxeak Gasteizen oso barneratuta daude, kanpotikan datozenak ez dakitea ondo ezagutzen duzuen. Baina hasiera batean sortu ziren udalaren zerbitzuak dezentralizatzeko. Baina gaur egun gizartetxeak Gasteizen askoz gehiago dira. Eta komunitatea dinamizatzeko tresna ikaragarria. Kontuan hartu 2.500 pertsona gutxi gora bera pasatzen direla egunero gure gizartetxetik. Bertan, kirol eta kultur teknikariak ditugu, gizarte zerbitzuak, psikologoak, kale hezitzaileak, aisialdi zerbitzuak, ludoteka, elkartxaretoak, eta bar.
Auzoko bizitza dinamizatzea eta da gure funtzioa, eta auzoko eragile guztiekin lan egiten dugu horretarako. Izenburuak ondo adierazten du proiektuaren helburua, aizia auzoan dinamizatzea. Eragile guztiok elkarlanean, 3 helburu nagusiekin. Bat, inklusioa. Nor hartzen du parte eta nor ez, eta parte hartzen ez dutenek zergatik ez dute parte hartzen. Zer egin ahal dugu parte har dezaten. Bigarrengoa, aisialdea hezitzailea izan behar da, bestela alperrik ari gara, balioetan hezteko eta eskola arrakasta bideratzeko. Eta 3. arloa, horretarako gaude hemen, hizkuntza. Aisialdiak hizkuntza normalizatzen lagundu behar du. Zen denok dakigu, eskolan gauden bitartean, euskeraz nahiko ongi, baina ateratzen garenean komeriak hasten dira. Metodologiaz, ezer gutxi esan daiteke, mapeoa, diagnostikoa batekin hasi ginen, eta horretarako baliogarri izan zen udalak eskolaz kanpoko jarduerez egin zuen azterketa. Azterketa egin zen 6 eta 16 urteko gazteen artean. Nora joaten ziren, klasetik ateratzen zirenean, zein jardueretan ematen zuten izena, neskak eta mutilak berdin egiten ote duten, zein hizkuntzatan egiten duten, non eragin behar den, eta zenbatek ez duen parte hartzen inonez. Baina horren guztiaren inguruan Mikelek hitz egingo digu. Mikelek eta Patri biok batera. Batzuen txanda.